Kanpotik iristean bakartasuna da hizkuntza. Inork ez zaitzu ulertzen, inork ez zaitzu hitz egiten. Etzi aizara edo ikastea da bide bakarra. Krisia, badakizu. Lana galtzen duzu, etxera, emakumea, bakarra bea. Hamazazpi urterekin ardun gelditu nintzen, bale? Eta nire gurasoak ulertuko ez zutela ziur nengoen, eta lanik egiten ez nuenez, laguntza ofiziala bilatu behar izan nuen. Nire amaren berotasuna adit baten aurkitu nuen. Nire aitaren indarra koma eta puntu bitartean aurkitu dut. Aurrera pausoak eman ahala, nire kartzelen horman beste adarilu bat jartzen zen. Batzutan bizitzak sorpresaren bat ematen dizu. Nire kasuan IEAA, elkarte txiki bat, ideia handi bat entzat. Nire etorkizuna euskarazko lerro batzuetan marraztea erabaki dut. Kultur berri baten pintzeladekin. Eta nola aldendu nire puta burua kartzeletik. Kolorekin, perfumearekin, zaporearekin. Bere energia eta dinamika sorgindu egin ninduen. Punturik gabe, ez dago testurarik. Ritmoa klabea da. Dena da ritmoa. Denboraldiak, zikloak, gure bizitzan ere bai, jaiotzen gara, hasten gara, hiltzen gara, eta berriro, jaiotzea, hastea eta hiltzea. Eta ritmoa ukatzea, bizitza bera ukatzea da. Ritmoa sintonizatzea da. Nik mugimendu horretara elkartu nahi nuen, eta beharra neukan, eta rapa aurkitu nuen. Rapa hortik hitzak, aditzak, hizkuntza, zuk, ni, zu, eta horrela pizkanaka, bagena. Sarrion handiak esan zuen bezala, main menditik sortutako hizkuntzetatik edaten dutenek, gaur bere orgullu pesatuena defendetzen dute.